Ordoa edan da abestiaren utxuneak beteko ditugu orain. Liburu iskandakazute abestia edo bestela hemendik jetxi dezakezute fitxa. Lau kolpe entzungo ditugu hemendik eta segidan lau konpaseko esaldi bat. Eta hoi, 3 aldiz. Lau konpaseko esaldi bakoitza 3 aldiz entzungo dugu. Eta lau konpaseko esaldi guztiak entzundakoan, bukaeran kanta osua goitik bera. Belarriak prest, gero arte orduan. Hauxe, harrapatu beharreko kanta. Dena bete duzue? Badakitu baietz. Ariketa zuzentzeko, hemen azpian dakazute zuzenketa jeisteko lotura. Notak zuzendu eta abestera.